Goazen elkarturi, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugu maixuta lagun, gurekin dugu gurekin beti, egin dezagun zuzentasunez, tamaitasunez bere ezana. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, bihotz berritzera dei egiten digun Jesukristoren grazia eta maitasuna izan bedizuekin, eta zure espirituarekin. Zenideok jainkoak ez du bekatariaren eriotza nahi, baizik bihotz berri dadila eta bizi. Ospakizun honen hasieran jardezagun geure uste osoa jainko aitagan eta dei egin diezaiogun. Jesus jauna, gizadiaren salbamena gurutzea behan ezarri zenuena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guk zure urratsei jarraitzeko gugatik nekaldia jasan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu pekaturako hilik santutasunerako bizi gaitezen, gure pekatuak zeure bizkarrean abegainera eraman zenituena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Eragiozu jauna zeure familiari, egintza honak egiten jarrai dezan beti, eta lurreko gauzetan zure laguntza izanik, ibildadila gogo biziagoz betierekoen bila. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Zenbaitek honela zioen, zatozte, pentsa dezagun Jeremias nola galdu. Ez da baizik faltako legea irakasteko, ez jakintzurik aholku onak emateko, ez da profetarik ere jainkoaren hitza iragartzeko. Zatozte, jo dezagun nin gainean eta entzungor egin haren esanei. Arduratu nitaz jauna, entzun nire salatzaileek diotena. Gaizkiaz ordaintzen alda ongia? Hilobia zulatu dute niretzat. Gogora ezazu nola egon nintzen zure aurrean, hoien alde erreguka, zure haserrea hoien gandik aldentzeko. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Salbana zazu jauna zure maitasunaz. Salbana zazu jauna zeure maitasunaz. Atera nazazu jarri didaten zaretik, zu baitzaitut gordeleku. Zure eskuetan uste du nere bizia, askan azazu jauna jainko leiala. Salban azazu jauna zeure maitasunaz. Jendearen marmarra entzuten dut, izu ikara non nahi. Nire aurka hartu dute elkar, nire bizia nola kenduko. Salban azazu jauna zeure maitasunaz. Jaunaren hitza gure argia, gure idea, gure bizia. Ni naiz munduaren argia dio jaunak, niri jarraitzen didanak izango du bizirako argia. Jaunaren hitza gure argia,
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zure jauna. Aldi hartan Jesusek Jerusalemera igotzen ari zela, 12 ikasleak aparte hartu eta esan zien bidean. Begira, Jerusalemera igotzen ari gara eta gizonaren semea apaizburuen eta legemaixuen esku utziko dute, heriotzera kondenatuko dute eta atzerritarren esku utziko. Izeka egin diezaioten, zigorkatu eta gurutziltza dezaten, baina 3. egunean piztuko da. Orduan, Zebedeotarren ama hurbildu zitzaien Jesusi, bere semeekin eta aurrean auspeztu, eskari bat egiteko. Jesuse galdetu zion, zer nahi duzu? Eta hark, agindu ezazu nire 2 seme hauek eser daitezela, zure erreinuan, bata zure eskuinean eta bestea zure eskarrean. Eta Jesusek, ez dakizue zer eskatzen duzuen, gauza altzerate nik edan behar dudan kalizetik edateko? Erantzun zioten, bai, gauza gara. Jesusek orduan, nire kalizatik edan, bai edango duzue, baina nire eskuinaldean esertze hori ez dago nire esku inori ematea. Nire aitak norentzat prestatua duen ari emango zaio. Gainerako 10 hori entzutean biziki haserretu ziren 2 anaiekin, baina Jesusek dei egin eta esan zien. Badakizue herrietako agintariek menpean hartzen dituztela herriak, eta handikiek beren agintea esartzen dietela. Ez dedi izan horrela zuen artean, baizik eta zuen artean handi izan nahi duena izan bedi zuen zerbitzari, eta zuen artean lehenengo izan nahi duena izan bedi zuen morroi. Gizonaren semea ere ez baida etorri zerbitzatua izatera, zerbitzari izatera baizik, eta bere bizia askoren ordainzari ematera. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. gaurko evangelioan, Jesukristo Jerusalen bidean dijoa, eta bere apostoluei, bere ikasleei, bere pasioa, heriotza eta piztuera iragartzen die, argi eta garbi. Beraiek ez dute ulertzen, Jesusek esaten diena. Ez dute ulertzen edo ez dute nahi ulertzea. Gila da, oraindikan, beraiek ez daukatela gaitasuna edo hori ulertzeko, misterio hori ulertzeko. Nola Jesusek bere bizitza gure alde eman beharra daukan gu pekatutik eta gu heriotzatik askatzeko, Baina Jesusek argi eta garbi esaten die, eta hau askotan esan zien Jesusek, eta evangelio guztietan agertzen da. Anuntzio hau oso garrantzitsua da, dudarik gabe Jesusen bizitzan, apostoluei iragartzen die aurretik, gertatu aurretik, ze gertatuko zaion bere heriotza. Eta Jesusek badaki baita ere, bera jainkoa da, bera hortara etorri da, bere bizitza gugandik ematera, eta berak badaki baita ere, bere bizitza eman beharra daukala, eta badaki baita ere noiz izango den, bere ordua zein den, askotan hori ere ordua, hitz hori ere askotan agertzen da evangelioetan, beste batetan, bera preso harrapatzen alegintzen direnean, hiltzeko nahiakin, zaten du evangelioak, baina etzen oraindikan bere ordua heldu. Horregaitikan Jesusek alde egiten du, heriotzatik libratzen da. Baina horrek ez du nahi izan Jesusek heriotzatik libratzea nahi izan zulako, baizik eta bere ordua, bere momentua, gugandik bere bizitza emateko momentu hori ez delako heldu, Eta gaur bai, gaur Jesusek evangelioan esaten die, nire ordua heltzen nahi da. Eta Jerusalenera goaz, eta nik nire bizitza eman berdet zuengatik, zuek pekatutik eta heriotzatik askatzeko. Polita da ustea nola Jesusek bere bizitzan, eta ez ere bere bizitza publikoa hasi zuenean, bere bizitza galdua ematen duen. Hau gauza importantea da, gure bizitzan ere horrela bizitza hau,
jakitea gure bizitza mundu honetan galdua daukagula. Eta gure bizitza dela ematea. Maitasunez besteen alde ematea. Besteak zerbitzatuz bizitzea. Eta errurik handiena bizitzan da gure bizitza gordetzea edo protegitzea era desegokian. Egia da zaindu behar degula bizitza, gure osasuna, baino, Jesusek esaten digu, argi eta garbi evangelioan ere ez, bere bizitza gordetzen duenak galdu egiten du. Hau da, egoismoz bizi baldin bagea bizitza hontan, eure buruaz bakarri preokupatuz, eure bizitzaz bakarri preokupatuz, azkenean bizitza galdu egiten dugu. Baino, gure bizitza besteen alde ematen baldin badegu, besteen zerbitzura jartzen baldin badegu, besteak maitatuz, jainkoa maitatuz da, inguruan ditugunak maitatuz, besteen zerbitzura biziz, ordun ematen dugunean, Jesusen izenean, ordun irabazten dugu. Adibide bat jarriz, ez? Eskotan hor, esaten dira alako premioak, ez? Tokatzen zaizkio jendeari, ez? Igual, 1.000 euro, ez? Tokatzen zaizkio jendeari, eta kondizioa da 1.000 euro horiek, egun batean gastatzea, ez? Egun batean gastatzea, konprak eginez, ez? Eta egun badago bakarrik 1.000 euro horiek gastatzeko edo horiekin zerbait erosteko. Ja, eguna pasatu ondoren ja, 1.000 euro sobratutakoa, 1.000 eurotatik sobratutakoa ja ezin daiteke kontsumitu. Gure bizitza horrela bizi beharko genduko eguk ere. Bizitza hontan urte batzu ditugu, bizitza hau kadukoa da, bukatuko da, eta ezin dezakeguna da gorde. Gorde, pentsatuz, urteak gordetzen baldin baditugu, zerbait lortuko dugula edo ez. Bizitza badaukagu, bat bakarrik mundu hontan, eta zer egin behar dugu aprobetxatu, egunero, eta nola aprobetxatzen dugu, nola disfrutatzen dugu bizitzaz, nola ateratzen diogu bizitza honi etekina, entregatuz. Jakinik galdua daukagula, bizitza hontako urteak galdua ditugula. Ja urteak pasatzen diren neurrian, ja galtzen aigea urte horiek, beraz, entregatu behar dugu. Pini behar dugu besten zerbitzura. Ezin dezakegu gorde, zer egiteke baldin bagaude, galtzen dugu. Beraz, horrela bizi behar dugu, ez? Guk ere geure bizitza, horrela bizizun Jesusek, ja bere bizitza galdua zeukan. Bazekin, gurutzera zijoala. Beraz, berak ematen duen guztia, azkeneraino, ezer gorde gabe. Eta hiltzen, ezer gabe, pobrezi utzean, bere bizitza emanez, hori egin behar dugu guk ere bai, ez? Eskatzen diogu jainkoari eman diezagula argitasun hori horrela bizitzeko, hala izan dadila. Zenideok, egin diezaizkiogun eskariak jainkoari Jesusen jarrai bidean aurrera egiten lagun diezaigun. Jesusen antzera, Eliza osoak ere eta batik bat Elizartzainek izan dezatela zerbitzari jarrera, gizon emakume guztiei evangelioa eskaini ahal izateko eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, agintariek ez ditzatela isilarazi injustiziak eta zapalketak salatzen dituztenen oihuak eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, izan daitezela orain ere jainkoaren hitzak hemenez hotz egin eta giza eskubideak ausarki defendituko dituzten profeta bokaziodunak eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, garizuman barna Jesusekin Jerusalenerantz goazenok presta gaitezela jokaerak aldatuz Jesusekin Pasko gertakaria bizitzeko eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, jainko jauna begira errukiz, ezinean dagoen zure herriari eta indarrezazu zure espirituaz, Jesusen antzera gauza guztietan zerbitza zaitzan. Jesu Kristo beraren bitartez. amen.
Bedinkatua zu jauna, zeru lurrean jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorainak arditzugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau segingo zegu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zeru lurrean jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorainak arditzugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, egingo zego betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideo, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu bihotzunez jauna gure eskaintza hau eta harreman santu honen bidez, azkagaitzatzu geure pekatuen lokarrietatik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. ora bihotzak, Jauna ganda euskal. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri norai eta beti guzuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzean garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela, beren grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, ikoari zintzoago jarraituz. Horregaitik zantu eta ingeru guztiekin batean goresten zaitugu beti eta beti abesten dizuta. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizkirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu bihardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren omila eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Era berean, izango goan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza,
eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Goimendi Albizu, familiko hildakoak. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Ruki sakizkiguarren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jakoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuek, diekin batean, horrez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe, esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zerua bezala lurrean ere, emain duzu hau egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zortunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu itzeten taldean erotzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emai guzupakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik gardu bizi gaitezen, estu aldietan zendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea goste eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiozue pakea. Hona hemen, goikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, jauna, ni ez naiz zure etxean zartzeko, baina ezazu izbat eta zelatuko naiz. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara,
ardi gaixo zu gabe, nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, ileskortasun seinaletzat eman diguzun sakramentu hau gerta dakigula betiko salbamen iturri. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. edinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santua, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Aingeru batek Maria